Zer kantatu behar zaio isildu dutenari urrunean entzuten da bandera bat kantari. Kaixo denoi eta ongi etorri podcasteko 3. saio honetara. Gaurkoan nerekin Maixan laguniken Joritz Asteburuaga eta Izar Kortagarria. Kaixo isei. Opa, kaixo. Ze pentsatze goienako txoko ederrau. Ondo. Boliche. Honezkero bakitze podcast deba bailarako kontseilu sozialistiak ekoizten dauen podcast badala, ekoitzi edo pentsau, ze gisa esan goienari esker ekoizten duen podcast badau eta eskerrak emutia guraxo balde hortatik goienari. Esker goiena. Txoko polilla iztiarren. Azteko aurreko saiotako dinamikiekin jarraituta eskatu notzuen gaurruen notizia bana ekarteko eta oker espanau Izar, zugaziko zara lehenengo notizia horrekin. Nik ez dut oso notizia aktualizaua ekarri, baina bai gustauko jaten ona ekartzia urtarrian 3 Trumpek Venezuelan burutako operazio militarra. Asko inda berba horren inguruan eta nik labur hiru ideia mai gaineratu nahiko nituzke. Alde batetik, Trumpek indako operazio militar horrek Venezuelan nik uste dut helburua zeukala Venezuelako erregimena kontrola lortzea eta batez be petroleuana. Horrekin argi eukibia duguna da, horren helburua dela batez be multinazionalen aberastasuna haunditzia. Horrekin batera eta behai presente eukibia duguna dela Trumpen eskutik etorri aldan eskuin muturreko edo eskuineko gobernu batek ez da bela Venezuelako langileriaren bizi baldintzak sozial, ekonomiko zein politikoak hobetuko. Horrek okerrera joango diela. Eta azkenik etorkizunean bebai gertatzen dela zilegiztasun osoa aukela venezuelartarrak honen aurrian resistentzia bat adierazi eta aurka itzeko. Orduan gauza asko berbaitzen dira honen inguruan, gai konplexua da, baina nik ustot 3 ideia horrek garbi eukitzea importantia dela. Adi egon biakoga urrengo egunetan bebai zela ze bilakaera daukan Venezuelako egoeriak, baina nik uste dut 3 ideia hor garbi eukitzea importantia dela. Zozu bilakaera di egon bikagoela eta itxuraz ez Venezuelan bakarrik, Trumpe beha Groenlandian begondialako aurrerapen batzuk eta egondialako gorabera batzuk eta zentzu berdinean, ez da gogoen eukigekela Israel Palestinan hilen da bilena, ideia imperialista horreikin, beste lur baten etekinak etarateko asmo horrekin, nola ez dago hainbat estatuk, ez dago Mbappe kupidarik inbidana hileko, konforme, ondo. Joritz ez da jorri buru zerbait ni geixen komentetako bebai eta garrantze muteko azkenien estatu batuarrak oso ondo saltzen diela eta saldu izan diela historian zier esaten herrialde hauetan intervenitu dauen herrialde guzti hauetan izan 70ko hamarkadan eta 70ko hamarkadan Latinoamerikan berriro hortan dabil, baina ikusi dabe Zelanda, Iran, Iraken eta herrialde horretan eskusa moduan askatasuna eta demokrazia erubetia herrialde horretara inditxusten barbaridade guztixak, genozidio, hilketa eta giza eskubideen urraketak eta hori, hau beste imperialismoaren espresio bada eta ikusten dela zelan Trumpen gobernua bebai horren babesle da. Bai, ados. Eta bukaketako lehen akordonez, zuk esatzen zenean, Trumpek estatu batuetako multinazional handitxeri mesede hileko helburua dakola, eta akordonez nola estatu batuarrak izan baripe, mengo multinazional bat ziribe mesede itxesoen horren bidez, ikusi besterik ez dau Josu Jon Imaz nola agertu zen, isa eskua miazkatzen otzala Trumpi, eskerrak emuten Venezuelako aurrerapen danlako horreik ikiarren, ordan nola estatu batuarra gauzatu arren, multinazionala iri, eta orokorrian dirudun airi mesede hileko movimentu bat izan dala.
Bigarren notizia joritzuk ekarri oso, eta esango neke, apostoko neke asertu egingo nekela zerri buruzko notizia. Bueno, bai, esan doz moduen arrasatekuenaz, eta berez, gertutik bizi izan duten episodio bat komentatzen natorre gaurkuan, aurreko astietan, orain dela ja denporatxo bat, goiez, udalakin eta bertan dauen mozalege horrekin arazo desente eukitzen herrixan, gure propaganda kendu itxendu eskutelako egunero, eta poliziarekin arazua jasarpenak euki izan ditugu, eta komentetako hau adibidez da El Diario Baskoko titular bat, nun ipintzen dauen: varias personas amenazan con palos a agentes de la policía municipal cuando identificaban a un grafite en Arrasate. Hemen, geixen kontuan hartzeuan ikustu dela dauen manipulazio mediatikoa politika independentia itxen dugunon aurrian, eta Mozal legiaren aurka lan itxen dugunon aurrian, zelako fatxutasun mediatikoa erabiltzen danez, eta hauek partido instituzionalak erabiltzen da bere onerako, eta aurpegi zuriketa bat itxeko, eta bai gaztiak eta bai irautzaileak kriminalizatzeko, eta haulako titular sensazionalistak ateratzeko. Bai, zentzu hortan adibidez, aipagarri baita zuk ezaguzu partido instituzionalan papela, kasu honetan alkatiak hartu den papela, ez da? Gertakari horrein ostien ez aipatuaz kotxe batek persona bat harrapo dela, baina zentzu berdinean asmauaz edo pustuaz gaztetxetik makila egin urten ziala, Arraseteko gaztetxen egon dana, gizenian makila hori atizteko biharrezko dela, ez? Nola, baldintzak jarten dauen gerora, holako kriminalizazio kanpaina mediatiko bat sortu da egin, kasu honetan Diario Baskon bidez edo, gerora etorri lehizken baldintza errepresibuak justifikaien dauenak osorik. Bai. Nik uste dut behai argi ikusten dela gero sartuko ga, baina zela geroz eta baldintza politiko kaskarra hauetan bizigan, zela kalia geroz eta presentiagoa dagoen polizia, geroz eta zailtasun ondizia dauzkogun, kartela jarri, propagandain, eta bar, eta zela hori geroz eta okerrera ujungo da, beraz tokatz jaula irmo egon eta erantzutia. Bai, ados. Horreik esan da, lehenengo notizia horreik aipatuta, ados baldin bazauzei behintzat, gaurko zati nagusira pasauko gara. Kalian ibilidanak, pentsen dut, behizia zabalik ibili bada behintzat, urtarrilako eta maikarako dauen deialdi baten berri euki dauela. Posible da, ondiok seguru dan ez jakitea, eta podcast honen helburu hori litzake apur bat, ez? Kalian ziar jarretia duzen urtarrilako eta maika Bilbora izeneko kartel horrein azalpen bat ikia, egun hortarako ditobelako GKS-ek, Gazte Koordinadora Sozialistak manifestazio nazional bana, Iruñean eta Bilbon, eta Bilboko adidez, seiretan hasiko da Jesusen bihotza dalako plazatik, eta gaurko asmo da, gutxi gora era, manifestazio horren bitartez lortu guradian gauzak edo maigaineratu guradian edukixak aipaketia, labur eta azkar xamar, bestela edukia hau entzuteko aukerarik euki ez dauen horrek, lehenengo nozino batzuk edo jasoteko. Manifestazioa fasismoaren eta estatuen autoritarismoaren aurka izenpeian deitu da, eta horko punto principalak landuko. Gustavo esaten lehenengo aztia egoeria apurra landua, ze kontestutan deitu da manifestazioa, useati deitu dan, puntu horrei landua aztia apur bat. Vale, nik uste dut mundu mailako testu ingurua komplejua da, baina zuk esan moduan klabe batzuk ematen saiatuko ga. Ulertu behar dugu mundu mailako krisi baten aurrian garela, eta geroz eta zeltasun gehiaukin topatzen da biztela enpresaria ondixak irabazitaz geroz eta ondixauak izateko, beraz genke krisi baten garela, eta horren aurrian eren posizio ekonomiko eta politikoa mantendu eta hobetzeko gerrarako aukeria be maigaineratzen da biztela, eta zer esanik ez Europa gainbera ikusi geinkela. Orduan horren aurrean, bai enpresa buruak zein politikari haundixak, neurri ekonomiko eta politiko batzuk hartu behar izaten ditue. Neurri ekonomikoei dago kixonez ikusten gabizela
lan egiturak oinarte establiak izan dienak pixkat gainbera handabizen, enpresen itxierak, langileen kaleratze masiboak eta abar, zela oinarte bermatuta eduki ditugun soldatak bai estankautaren eta prezioen edo bizitzan garestitzea alata, geroz eta zetasun gehiago daukogun hilabete bukarara heltzeko. Zela oinarte estatuak bermatu eskun zerbitzu batzuk, izan osasungintza, izan hezkuntza, izan pensioak, horrek be gainberan ikusi alditzugunez, eta esan geinke, oinarte bat ez be Europan, egondalako erdimaiako klase zabal bat, eukidabena bizitza egonkor bat, aurrezteko aukerak, deskantzuan eta oporretan juteko aukera, bizi guztirako lana, eta abar, ez, gure gut askon bizitza izan aldeana, baina zela ikusten dugun hori gainberan sartuta dabilen, eta horren aurrian langile klasean partetik erantzun bat ekiditeko edo, neurri politikoak hartu behar dituztela bai, eta horren aurrian sortzen dabela olako monstro bat, langile klaseko kapa diferentiak bizitzugun arazuen aurrian, beste langile klaseko kapa batzui kulpia otata, eta hola gure arazuan errua izan aldan hori puntutik kendu, eta beste gauza batzutan zentratzeko, eta horreanak aukera ematen dutze, hori, erakira bazizak mantendu, eta neurri ekonomiko honedanak aplikatzeko. Hori, zentzu baten neurri ekonomikoak beti lagunduta doia zela, neurri kulturalakin edo gutxi gorara jentien ideiatan eragin behar dala, neurri ekonomiko batzuk ezarri izateko edo neurri ekonomiko batzuk arazo haundi barik onartu izateko. Bai, bueno, eta ero izarrekin esan dabenakin jarraitzeko, bueno, ustot hori testonguru moduen hartuta eta jakin ja esan daben moduen Europan edo Oksidenten euki dugun ilusio kapitalista hau ez, zelan genberara doien, eta bai onera edo bai txarrera ikusten dugu jendia ignorantza baten edo bestera apuntatzen dabilela gizartearen polarizazio baten prozesu baten baitan gabitzela, eta ikusten da adibidez gaur egun mugimendu faxistak eta mezu erreakzionarioak daukaten daukien injarra edo apoio geixen bat gazte sektorian artian, eta bai pentsetan dutela puntu handi baten dala zelan da gaur egun Instagram, YouTube edo Twitter olako plataformak erabilita, eta olako plataformak asko errazten dauela mezu hauen zabalkera, ez, adibidez mezu oso simplia die eta ez die zentratzen erruan dauen arazuan, eta gelditzen die beti flotatzen euren ideia faltsu horretan, mina itxeko jendiai eta despistatzeko gaztiei gehien bat. Bai, eta, bueno, izan izar. Igual horrekin lotuta, ideia honek ez diela berez zabaltzen sare sozialetan, sino ulertzea bai benetan hor inbertsio bat dagola, ideia horrek zabaldu alizateko, lehen esan dugun, aplikau biharrezko neurriak iraziak mantendu alizateko, sortuean bizitza edo kultura politiko hori mantendu alizateko, inbertsioak itzen dabela, sare sozialetan, alderdi fasistak eratzean, eta abar. Hori oso ideia interesantia pentsatzen den, ze apur bat askotan fasismoa aipaketan danean, edo erreakzioa aipaketan danean, igual bere aurpegi bizibliena hartzen da bakarrik, edo hartzen dira kalian paliza joten dabitzen ultranazixan adibidia, edo boxen adibidia, alderdi instituzional badania, baina nik uste hori importantia la entendikia frente danak zabaldu dauela fasismoak, zabaldu dauela frente bat ideiatan eragileko, eta oso gaztiengan eragin lekena influencerran bidez eta bar, beste frente bat instituzionala dana, boxen bitartez izan lekena, baina baita beste alderdi batzun bitartez ikusia falangiak ondiok injarre hartu dauen, eta beste frente bat adar gogorrena izango litzakena kaleko bide hortatik etorri lekena.
Eta zentzu hortan baita, aipaketako moukoan ikuste, agerixan eskumakoa dian sektore horretatik aparte be, eraginako la joera erreakzio nahi xo honek, ez? Bai. Nik ikusto adibidez aurrekoen ikusenoen hau jintxo abeslari xean estrakto bat, entrevista bateko bat, esaten dau tontokixea danaen apartez esaten dau adibidez Vox eta olako alderdiak ez diela faxistak, ez dakit ondo bez olako eskusak ipintze dituzten, eta hor be nahiko difusua da, ez? Egoera hori esan leikegu teorikoki igual faxistatzat ez dela hartzen, baina bai errasten dauela mezu erreakzionario eta faxisten gorakada bat, eta hauen aurpegi zuriketa bat nun adibidez, hori falangeko kasuakien ikusi izan, bai albisteetan eta bai partido instituzionalak aurpegi zuriketa bat inzabien, de hecho klaseko antolakuntza eta antolakuntza iraultzaile hori kriminalizatzen eta bai, beste puntu denetzen importantia bai, oso biztakoa diala adibidiak. Hau da, edozein influencer entzungekele zein darkeria matxista ez tala existien edo kuestionaien violentzia matxistia, oin pare bat azte famoso izan estatu batuetan nola mugak zainketako poliziak tiroka hileben persona bat etorkinan kontrako jasarpenari kontra hilarren, hemen PNV-ak nola onartu dauen delitu gilean jatorrixa aditzera emutia kontestu dana injartuz eta euspotuz, ordan, bizta-biztakoa dela erreakzio hau gerota fuerteagoa dela eta gerota larrixagoa dela horren izaeria baita. Hori bai, oinarte guretako normalak izan dien egoera asko, desnormalizatzen da biztela, arraseteko adibidea kasu, eskubide politiko batzuk onartuta egon dien momentua, gure herritxetan be ikusten gabizen politika itxeko zailtasunak, propaganda, eta bar. Ados. Eta horrekin, gutxi gora bera, izarzok ez adezebenekin, nik uste dut manifestazio bigarren puntura pasauekela, behin fasismoan problematiki apur bat gainetik baldin badabe azaldu dunez, estatuen autoritarismoan puntu hortara pasauekela, hasieran esan du nola ekonomian irabazixak haundiketan jarraiketako zailtasun bat dakoin estatu nagusixak, eta orduan hori berriz martxan jarteko, dinamika hori berriz martxan jarteko, irabazixak haunditu asmoz, holako ofentsiba bat edo martxan jarten dabeila, ez? Alde batetik langileen eskubidean deusestapen bat ekarrita, eta bestetik hori bermatu alizateko militarizazio bat, eta estatuan polizia izaera hori haundituaz, ez? Eta langilean eskubidean apurat pasuan esan dutenez badezpa, esto lehen tendu behar langilean eskubidean murrizte bat bakarrik, lehen greba bat ingekien, eta oin ezin join, edo lehen plaza hontan ekitaldi bat, papel bat beteta bakarrik altzanin, eta oin berroi papel bete behar dia plaza igualea erabiltzeko, hori, eta hortik aparte, ulertu biula eskubide moduan bebai, osasungintza publikorako sarrera, eta orduan entendibuela problema moduan, osasungintza publikoa gero eta baldintza txarrauetan egotia, edo ez haundiketia irabazizan termino berdinetan, zerbitzu publikoan kapazidade hori. Ez da, adibide gehiago okurri esatzuen, bi zentzu horreitan, bai, eskubidean deusestatziari dagokizonak, langilean eskubidean deusestatziari lutakoak, eta baita, estatua militarizazioa eta estatu polizialan haunditzera begira. Nik lehen ezagote moan, orokorrean gerrarako aukera be estatuen partetik geroz eta nabarik oikoa da, edo asko entzuten dugun zehose da, hor ikusi geinke estatu bakoitzain presupuestoen 105 bideratzea natora, soldauzkarako aukera herrialde batzutan ja reala izatea, baina gurean be bai, geroz eta ez dakit pilpilian edo asko berbaitzen den tema bat izatea, polizian presentzia kalietan, polizian lan baldintzen hobetze bat, inkluso baliabideen hobetze bat poliziei dagokizionez, izan armak, izan kotxiak, eta abar, ez, igual oinarte demokrazia moduan salduta eukidogun hori bere
aurpegi autoritarisuena erakusten da bilela. Zuk esan duzu moduan, ez bakarrik eskubide politikoai dagokionez, baizik eta zibilei bebai, izan etxe bizitarako sarbidea geroz eta nekezagoa dalako batez begaztien artean, kalian bizitzia geroz eta ohikoa dala, hau da, orokorrean bizitzan aurpegi gordinenak ikusten gabizela. Bai, bueno, ikusten da, izarrek esan duen moduen eta kapitalismoak dauken joera xelebre honekin jarraitzuta ikusten da, bai, nun kapitalismoak ikusten da benean bere botere kuota galtzen da bien einean, ez? Zelan erabiltzen dauen oso erraz ateratzen dauen eskuadra faxista dana hauek kalera eta bai hauek janen mutu otziela euren politikak o euren adierazpen erreakzionarioa zabalduz eta gutxi estenez hau kalietan gertatzen da biela hau esatie hau kasu konkretu bat da edo ez orduan gutxia importantzia asko kentzen daude estatuek eta ikusten da zelan eskuadra faxista hauek kalia kartzen dabiltzien poliki-poliki beti komentau izan da, komentau izan da Euskal Herrixan, zelan gen antifaxista hori barneatuta daukegun eta esatia bai jendia Euskal Herrixan antifaxista mugimendua potentia izan bada, izan dala jendia lanian egondalako kalien, jendia kontzientzia hartu hauelako benetan faxismoari aurren viejako milimetroka kalietan, bai sare sozialetan edo zein mezu reakzionario ezin dugula utzi aurrera eramaten, zero ikusten dugu moduen gaur egun gaztien artien olako susperraldi faxista bat gertatzen ari da eta ez da moduko bat bihurtzen ari dela, azkenian dana como el brazo ejecutor del capitalismo, ez? Ados. Horra, aipatu oso nola gerrako aukeria gero sartuko nahi zuko aipatu oso baina geldi izatlen. Gerrako aukeria gero eta probabiliagoa dela aipatu oso eta ikusi besteik ez dau soldauzka estatu batzuk aukera moan Euskal Herrixan bertan be Ipar Euskal Herriko biztanliak itxuriakon soldauzkara fanbiarra eukiko da baina. Oso urrin emuten ebena, realki mendi 45 minutura paseen dabilen zehose da eta Euskal Herritar batzun realidadea izango dala laizter zoritxarrez. Eta zuke ipaketa zen gen antifasistan hori geroko zeingot, geroko gordeko eta berak ordean izan. Perfecto. Batez be, apurrat goeria problematizeien gebitzenez, hola, lotura bat ikiarren bai autoritarismoa eta bai fasismoen artean, ez? Askotan lehen bezan du, ez? Fasismoa bakarrik entendien du oso gauza isolatu moan, baina realki, izarrek hasieratik aipatu oso moan zuk, nola autoritarismoa dan estatuak martxan jarten dabitzen prozesu bat irabazia bermaketako, eta fasismoa dan hori bermaketan dauen ideologia bat. Nola estatuak aiaiten estian terminotara, aiaiten dian fasismoan adar danak, izan ideologizazioarako bitokiles eta honen mokuak, izan kalian eurremuteko lehen aipatu duen beste figura batzu, bai? Ordan, fasismoa eta autoritarismoa guztiz lotuta dauzen soziala, eta de hecho kapitalismo edakon tresna batzuk diala, irabaziak bermatu alizateko. Bai, bueno, eta hori, zuk esan dozunakin jarraitzeko hori, gauzie da partio instituzionalak bueno, esango nuke, bai, mugatuta da zela diskurtsiboki naiz eta eurak askotan esan nahi dauen olako gauzak ezin daue esan, bai, emun bi dauelako itxura hon bat, ez? Gizartian, talde hauen sorrerak eta erabiltzen diela mehatxua itxeko edo mehatxatzeko langile klasea eta hauen lortu dien eskubide danak kolokan jartzeko. Nik uste dut importantia dela eta testu inguru honetan ikusi geinkiela askotan esan da, baina fasismoa edo bi antifasismo mota bereizten da biztela, azkenengo gertakari zen aurrean izan alde batetik ikusten dugu antifasismo instituzionala,
edo ere buruan fasismoan aurrian alderdi instituzional batzuk antifasistatzat saltzen dozkuela, eta hau ulertu dugu bideratzen dela orokorrian beti sartzen dozkuen mamua, etorkizuneko PP eta Voseko gobernu baten aurrian guga horren alternatiba, eta ulertu dugu hori ez dala hola izan be, azkenengo 4 urtietan PSOE bera dago gobernuan, eta ikusi hau atiak zabaldu besteik ez dotzala fasismoai, eta ez tala beraz alternatiba erreal bat fasismoa geratzeko, izan alderdi fasistak erregistratzen lagabelako, Euskal Herrira etorritza konzentrazioen baimena onartu jakuelako, eta abar. Orduan, uste dugu, benetan antifasismoa kalian egon bia dela, eta kalian aurre egin bia jakuela fasistei, bai diskursioki egunerokotasunean gure inguruan, baina horretara datorbe bai urtarriak 31ko manifestazioak izateko benetan fasismoan aurrean horma bat sortuko duguna Euskal Herritik, eta ojala mundura zabaltzea. Bai, eta hor adibideak esaten zoia zen einean, akordau naiz, eta horratilen ADN antifasistean banekizen gerora berriz aiauko zala. Zentzu baten, askotan adibideak emoten dunean, eta gaur emundun adibideak esangonek horren adibide izan lehizkela, joeridaku kanpora begira jarteko, askotan fasismoa nola ona espainolismoan eskutik etorri dan, izan falangian kasu azkena, nola espainolismoa aldarrikaketara etorri dan, eta Euskal Herrixan izaeria ukaketan dauen, eta Euskerian izaeria ukaketan dauen movimentu moan etorri dan, joeridaku pentsaileko Euskal Herrixan, lehenzuko esatzen moan, gen antifasista hori berezkoa dala. Eta realidadea da, Euskal Herrixan ikusten gabitzela adibidez Euskerian defentsan, nola kriminala esan dian, etorkina, nola esan dian Euskeri galtzen dela etorkina gero eta gehiago dialako eta etorkinan kulpaz, garbi dagoenean, adibidez 1970ko hamarkadan Euskal Herrixak etorkin kantidade ikaragarri bat jasoenean, Euskerian egoeria gora fanzala. Hau da, ez dagoela korrelazio zuzenik, etorkinan etorrera eta Euskerian gainberan artean, edo historia beintza kontrakoa frogaketan dauela. Eta ordan, nola aprobetxa jendan Euskal izaeria be, auspoketako joera erreakzio nahi horreik. Bai, ez dugula ukatu behar nazio zapaldu bat izaten jarraitzen dugula, baina horrek ezin dozkula ekarri edo ezin dozkula eraman beste jatorri eta nazio batzun gainetik garela pentsatzea eta zapaltzea. Bai, eta lehen joritzuk esatezen bidetik, Euskal Herrixan fasismoa espada izan oin arte espresio antolatu eta indartzu bat izan da kontrako injarra egondalako antolatuta, eta kontrako injarra oso potente bat egondalako hemen dozein espresio fasistari burruka hilen edo kontra hilen. Eta orduan, 31ko manifestazioa testu inguru hortara atorrela, hau da, fasismo injarketan da bien kontestu batera atorrela, eta funtzio hori beteteko asmoaz. Bai, hori esan dozun moduen, azkenien uste duguna da espresio hauek kalian aurre itxeko bai indar erakustaldi bat izatia, ez? 31ko manifestazioa, eta izarrek esan duen moduen oso garrantzitsua da kalietan egotia, adi egotia adierazpen hauei, erreakzionarioak dienak, baina baitxa diskurtsiboki hauek konbatitzia, bai ideologikoki, gerra kultural bat zabalketia ez, eta gaur egun ondiokan azaleratu hau ikusten dugun, egoera hau orduen ez da bakarrik kaleko gauza bat, baizik eta esagozu moduen, adibidez Arbason mendekuak eta olako talde fascista euskaldunak ikusten ditugu gaur egun be zabaltzen ari diela, naiz eta gaur egun ondiokan ez euki indarraskoik edo antolakuntzarako kapazidade handirik ikusten da Euskal Herrixan be orain arte euki ez duguna gertatzeko kapasa dela, ez? Justiz. Eta zentzu hortan, urtarrian 31 izan deixela, ja aipatu du moan, fasismoa desnormalizaileko, fasismoan espresio danak desnormalizailera bidian pauso bat, fasismoa seinalailera bidian pauso bat, eta batez be, espresio fasista burrukaketara bidian pauso bat, eta zentzu hortan biharrezko dela alternatiba iraultzaile bat antolaketia. Alde batetik, jentia ez egon kortasuna hauen garai baten, jentia gainbera doian garai baten,
injarradakon joeriak irabazte xau, hau da, herri mailako klase gero eta pobreo baldin bada, eta joera erreakzionaizuak injarrian baldin badauz, jentiak ideia horreik helduko dau, orduan biharrezkoa da horri kontra ingo zean alternatibat antolaketia. Jentiak ikustia beste alternatiba badauela, joera erreakzionaizuak ez diana, eta zentzu baten lehen esan bu, bai erreakzioa da fasismoa, bai estatuen autoritarismoa, kapitalismoak erabiltzen dauen tresna badala irabazizak handiketako, alternatiba iraultzaio bat biharrezkoa dala, realki kapitalismoari alternatiba bat proposatu eta bestelako mundua posible dela irakusteko. Orduan, ondiok esango neke, batemak gaurko inkomentzu baldin badu edo, apuntaieko aukeria bela ondio Bilborako esango neke. Gurian oinatin, boga tabernan dauze autobuseko tiketak salgai. Guk bergan Eusebio bin tabernan. Gero, arrasaten osoriken dau, listi apuntetako, eta Aramaixon esango neuke Anboto tabernan, eta Txabaltan Arlutz tabernan. Orduan, espero du, jentiak, gutxienez ulertu dauela, kalien ikustenen ugogeta maika horreik zer esan gura ebein, ez da, beste zozek eitu gura dozuen? Bueno, jendiai ez da, azkenengo mezu moduen, jendiai animatzia eta benetan kontzientzia lanketa bat itxera gonbidatzia ez, ikusten dugu nontan zelako mundua espero dugun, gu gaztio gehien bat, nausixeak injauien biharrekua eta nik uste nahiko lanketa honein zabiela eurako inguri dagokigu lekuko hori hartzia eta euren borrokarekin bat gure mundu hobeketa horren parte izetia eta benetan kontzientzia hartzia. Honekin batera jarraitzu deigun urtarriak 31 aurrera fasismoan kontra gure herrixetan be aurre itzen eta benetan izaera zabal bat eukikoa ben mugimendu bat sortzen Euskal Herritik etorriko dan datorren lekutik datorrela argi izango tzaguna aurrengo jaula eta bertan egongo gala eta zuk ezaguzu moduan honedanan aurrean ez hori bakarrik mundu hobe baten alde edo proposamen bat garatzen jun beharra daukogula benetan arazuen erruan horri aurrein eta gure proposamen amai gaineratzeko. Oso ondo. Eskerrik asko, Izar eta Joritz ona etortiarren, eta espero dut gazte zein nausi, urtarrilean 31an ikusiko garela Bilboko kaletan, eta bestela egunekotasuneko lanian bat ingula, edo beste behin podcasteko saio garri baten. Eskerrik asko eta hurrengo arte.